Kaixo, gu Fernanda, Naia, Valeria, Luken, Liza deteneko gara, eta DBH bateko ikasleak gara. Gaur esperimentu bat aurkeztuko dizuegu. Ura eta area batera berotuko ditugu, eta ikusiko dugu zen berotzen den azkarrago. Esperimentu hau egiteko material hauek behar ditugu. Ura, ontzi bat, sua, 2 prezipitatu ontzi, balantza bat, area eta 2 termometro. Esperimenta egiteko urratsuak jarraitu behar ditugu. 1. Jarri ura prezipitatu ontzian eta pixatu. 2. urratsa. Jarri masa bereko area kantitatea beste prezipitatu ontzian. Lehenengo minutuan, biek 19 gradu dituzte, baina 8 minutu pasa ondoren, areak 29 gradu ditu, eta urak 24 gradu. Berotuta gero, atera dugunean urak 23 gradu ditu, eta areak berriz 26 gradu. 8 minutu pasata gero, urak 22 gradu ditu, eta areak berriz 22 gradu ditu. Ondorio batzuk ateratzeko galdera batzuk egingo dizkiogu elkarri. Esperimentu honetatik ondorio bakarra atera dugu. Urak berot kantitate handia xurgatu behar du bere temperatura aldatzeko. Beraz, ura erregulatzailea da.